Kaixo lagunok, ongi etorri nork ematen du gehiagoren atalaren saio berri batera. Emozioak, aukerak eta intriga eskartzen dituen programa, emozio paregabeak eskaintzeko. Saio honetan gure lehiakide ausartek objektu misteriotsuz eta agian eskutuko altxorrez betetako trasteleku astuak argitaratzeko aukera izango dute. Non lote bakoitzak, adibidez kuadro balutsuren bat edo objektu balutsuren bat izan daiteke. Kaixo, mai naiz, Chicagotik nator eta nire etxaiei trastero guztiak entzera etorri naiz. Aupa, Markus naiz, Dallasetik nator eta trasterekuetan dauden objektuekin aberatsa bihurtzera nator. Kaixo, ni Alex naiz, programa honen tasatzailea eta 20 urte daramatzat objektuak tasatzen. Hau lehen trastelekoa da eta subasta 5 minututan hasiko da. Trastelekoa ikusita gero, subasta 5 minututan hasiko da. 500, 600, 700. 700 euro, 5, 4, 3, 2. 1000 euro, zuretzat da. Lehenengo trastelekoa ikusita gero, orain bigarren trastelekoa ikusiko dugu. Honako hau, 100 eurotan hasiko da subasta. Hau nire izan barko da. Ze trasteleku txarra. 100, Ni 200. ez da nik, Venga, 100. Zuretzat. Kaixo, Markus naiz eta hau da nik erositako trastelekua, ikusiko dugu zer dagoen. Hemen herramienta sar batzuk daude, 50 euro balioko dutela esango nuke ni. Aunki batzuk, belarra mozteko makina bat eta hemen kofre bat. Ikusiko dugu hasieran. Diamantezko zintzilikariak dirudite. Ikusiko dut Alex, benetakoak diren. 5 euro. Zer da hau? 10 euro gutxi gora bera. Baina zer da hau? Ze interesgarria, lagun bati galdetuko dio zema balio duen. Kaixo Alex, Kaixo, ekarri dizu diamantezko joiak ikusteko diren. ikusiko dut, ba? Hau nire ustez ez dira errealak, baina begiratuko dut. Ez, hauek imitazioak dira. Nola, imitazio. Bai, hauek ez dira errealak eta gehienez nire ustez 50 euro emango dizute honagatik. Ezin dut sinetsi. Kaixo Alex, objektu bat ekarri dizut. Eta zer da hau? Objektu arraro bat, sinadura arraro batekin. Ikusiko dut. Nire ustez hau Lionel Messiren lehenengo kontratua da. Benetan? Zenbat diru bali dezaket? Erreala bada, gutxienez 200.000 euro. Ze ongi, honekin kotxe bat erosi dezaket. Ondo izan!